Gaur, urtebete igaro da, Guardian Llodio lantegiko labea itzali eta bertan lan egiten zuten 171 langileak kaleratzeko prozedura abiatu zenetik. 2025ko urtarrilaren 20an iragarri zuen multinazional estatubatuarrak Laudioko lantegi historikoa ixteko erabakia, labean egondako aurreikusi gabeko matxura bat argudiatuta. Dena den, zantzuak daude pentsatzeko Guardianen itxiera eraisten neurtu bat izan zela. 2012an, Koch Industries enpresa konglomeratuak Guardianen kapitalaren 44,5% erosi zuen. 4 urte geroago guztiz berenganatuko zuen multinazionalaren kapital guztia. Urte horretan bertan, 120 langile kaleratzeko mehatxua mahaigaineratu zuen enpresak, baina beharginek greba mugagabearekin erantzun zuten, eta zuzendaritzaren nahia atzera bota zuten. 8 urte geroago, 2020an, Guardianek Parter Capital funts putreari saldu zion ordurarte lantegiaren parte zen Autogas Glavista enpresa. 2022an itzi zuten eta Glavistako 225 langileak kaleratu zituzten. Iazko urtarrilean multinazionalak Laudioko fabrika itziko zuela helaraztean, langileek greba deialdiarekin erantzun zuten, baina enpresak astebete aurreratu zuen labearen itzalketa. Sindikatuek salatu zuten Eusko Jaurlaritzaren zein osalanen oniritzearekin gauzatu zela itzalketa. Erakunde publikoek euren aldetik adierazi zuten bazirela hainbat inbertsore posible lantegia berraktibatzeko interesa erakutsi zutenak, eta hoiekin lanean ari zirela. Baina gaur-gaurkoz, garai batean biloza izandako lantegiak itzita jarraitzen du. Langile bakan batzuk baino ez daude uneotan lanean, azpiegituraren zaintza zein desmuntaketa lanetan. Guardianen itzierak berriro jarri zuen agenda politiko zein mediatikoan aiaraldeko industriari bultzada ematearen beharra, eta horri lotutako hainbat ekimen egon dira azken urtean. Otsailaren 27an, Guardianeko langileak greba prozesua murgilduta zeudenean, aiaraldea lanean federazioa jaio zen, eskualdeko enpresa eta autonomoen ahotsa izateko helburuarekin. Arabako Foru Aldundiak bere aldetik industriaren aldeko mahaia deitu zuen udazkenean. Aiaraldearen etorkizun industriala bermatzeko helburuarekin, baina sindikatu nagusien parte hartzerik gabe. Izan ere, irail hasieran beste gertakari batek kolpatu zuen eskualdeko egoera industriala. Garnika multinazionalak 39 langile kaleratu eta ekoizpenaren 40% kanporatu nahi zuen. Greba abiatu zuten orduan beharginek eta dagoeneko 130 egunez baino gehiagoz luzatu da borroka. Azken egunetan, langileek salatu dute enpresak alde bakarrez itzi duela negoziazioa eta proposamen bakarra jarri duela mahai gainean. Enpleguaren suntziketa handitzea eta negoziazioarekin jarraitzeari uko egitea. Testuinguru konplexu honetan eta Guardianen itxieratik urtebetera, aiaraldeko industria egoerak ez du oraindik irtenbide argirik aurkitu. Baina azken hilabeteetako gertakariek eskualdearen etorkizun industriala eztabaida politiko, ekonomiko eta sozialaren erdigunean kokatu dute berriro. Lan gatazkei erantzuteko mobilizazioek beste behin ere agerian utzi dute industria jarduerak eskualdearentzat duen garrantzi estrategikoa. Eta aldi berean, eragile ekonomiko, politiko eta sozialen arteko eztabaida berriak piztu dituzte.